Honen bestean beraz, esan da bezala, Masterren lehia hori, Master berrogeita hamar, 60 lehia hori itxitzat eman, eta ja kadete mailako lasterketei begira jarriko gara. Guztira egia da, eta kadete mailetan karrerista asko, aurre izen emateko zerrendan bakarrik ere, mutiletan 86 dorsal banatuak, eta nesketan 16, beraz, 100 gorako taldea izango dugu aurki ja hortxe bilduta, irteera puntuko horretan. Kadete neska mutilak, arrimatu zaitezte. Irteera puntura mesedez. Eskerrik asko, Garaje Tolosa. Tolosako ziklokrosa. 3. edizioa betez, Pablo Arzuagaren omenezko honetan. Hortxe kadeteak ere ja, irteera puntuan bilduta. Irteera, esan dugun bezala. Zuzengunean bete-betean. Errepidetik, ariketa miserikordialdera, pistan barrena igotzen diren arte. Gero hor ja, zirkuitoa ja bai, pistara, xendara, sartuko zaie urrengo itzuli bueltan. Egunon, eta ongietorri, ziklokrose zaleok, txirnolaritza zaleok. Gazteenak dauzkagu horrentxe hementxe, biztan, baina gazteenak atzo izan ziren baitere oso protagonista. Hemendik beherako mailetako, kategoritako karreristekin, haze eguna atzoko ere oso polita joan zena, eguraldi ere lagundena esango balin bada, eta honen bestean festa oso polita burutu zen. Gauzak horrela eta esan da bezala, orain txila kadete mailetako karreristak, irteran prest, abian jartzeko. 86 mutil, 16 neska, lasterketa hasiera puntu honetan. Aizue, goizeko 10:00 bai jo, eta unezkio xomorroak ere bai, ezta? Tripan, venga, kafetxo bat, nahi zanezkero hortxe pintxoren bat ere bai, edo eta freskagarriren bat, animosoen dabilen arentzako, dena txosnan daukazue aukeran, Gaur Garaje Tolosa, 3. edizio betetzen ari den ziklokors honetan, izan bedeila, dena festa, errepidean eta zelaiguneetan, festa hori.
portzentaietan 3 kilometroko ibilbidean, ja 190 bat, zelai lur bideetan, eta 110 justuko hause, hemen zuzengune honetan dagoen errepide zatia. Irtera zelda horietan ja prest kadete mutilak banan nola diren biltzen, eta aurki neskak ere formatuta jarriko ditugu. Irtera bereiziak izango diren horietan, mutilak 86 dorsal aurre izen emateetan. 86, 86 participantes en la categoría masculina cadete. 16 en la categoría femenina cadete. Más de 100 corredoras, corredores en la categoría más joven, más novel. Eta iteran japilduta dagoenen artean, bueno, azpimarratzeko baina badaude jende batzuk. Besate baterako, Eñaut Bilbao, Trofeo da Mestasen bigarren izan zena, eta Aner Irizar, Xaxanen bigarren, Aspontesen laugarren, Michael Tulebras, bai Medina de Pomarren eta baita Bilarkaion zazpigarrena izan dutakoa, eta Jonegi ere bai, Bilarkaion ere bosgarren izan zelako, beraz, ja izen horiek bakarrik ere aipatuta mutiletan badago saltxe eta festa. Nesketetan dagoen bezala, ze Ane Zubeldiak bigarren egin zuen Trofeo das Mestasen, Bilarkaion laugarrena izan zen, han justu Mirari Gotxi izan zuen aurretik, Bilarkaion hirugarren izan zen Mirari, eta Medina de Pomarren berriz laugarren. Bapesen artean hemen dauden, zaudeten kadete onartean, favoritoen artean sartzeko izenak batzuk eta besteak. Prest beraz, 86 mutilak une batetik bestera ere abian jartzeko. Oso ondo, beraz denak preste balima daude aurki ere ja bizituko dugu urrengo irtera. Iñaki, zuk agindu, berez ere besoak altxatzen jarriko balima ditugu, festa pixka bat antolatuko dugu, ok, power. Venga, nos despojamos de los maillots y de la misma a la que ya nos despojamos de los maillots. Chicos, un poco de postureo, ok, para las fotos oficiales de la prueba. Postureo pixka bat egingo dugu, atzera kontaketa bat, eta ja, beroketa ariketa horiek egitea zaparte, animo ere, energia gora ekartzeko ariketa bat. Venga, en la cuenta atrás, todos chicos, ahora que estamos preparados, esas manos arriba para la foto principal de la prueba. En 3, 2, 1, arriba esas manos, chicos, cadetes, gora, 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 eskaltza esku horiek. Oh, vale, nosotros pasamos, tío, Es la onda, adinean gaude, eta guk. Venga, va, beste intento bat egingo dugu, porque nos va a quedar para el posture y sobre todo para esta foto de inicio de carrera muy chulo. Oso dotorea geratuko delako. Venga, nos hacéis el favor. Venga, que sí, En cuenta atrás. Todos con las manos arriba. En 3, bi, bat, altzeskua gora, cuadrilla. Cri, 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 cri. Pasaba por aquí. Ez dakit, si es onda millennials o zer da, baina, bueno, ez dago, garaia dira, listo, hombro, venga denaka, animatuta, ez da? Power, ez da Iñaki. Ja, hirugarren aldiz ez, ja, ni ja, no, hementxe, ja, derrumau. Venga, prest, irtirarako. Ah, claro, es que es la concentración, Serio daude. Kum. Prest irterarako kadeteak, 86 dorsal. Garaje Tolosa. Pablo Arzuagaren omenezko hirugarren edizioan. Prest kadeteak.
que hasta ahora han estado en esa actitud de, esto no va conmigo. Pero, ojo, Ei, misericordiko alda, zer moduz orgoian, ondo? Power, Venga. Ez, baina hor, olatu bat baietz. Salda falta dute hangoek. Hau pazuek. Eske, espektakuloa hitz egiten denean, bi frente dauzkago. Bat hau, karreran, karrerista guztiak. Orentxe 86 mutil eta 16 neska antxe bilduta. Eta bi, gudenok. Afizioa, txalo egiteko, txistu emateko, animoak eta energia emateko gaudenok. Tolosa izan dedila gaur ganberra da. Venga, denok gora etorri behar dugu, energia. Ondo pasatzeko etorri gara eta ari gara. Gauzak horrela eta honen bestean prest kadeteak irteteko eta honen bestean baita ere jarriko gara hau gora ekarriz pusanaka ambiente honetan. Eta ambiente honetan gora ekartzeak esan nahi du prest dagoela atzera kontaketa eta bagatoz. Kadete mutilen irteera honen bestean ja lanzaduta eta denak zuzen gurean egurrean. Garaje Tolosa, ziklokrosa, 3. edizioa Pablo Arzuagaren oraimenezkoa Euskal Herriko zirkuituko lehenengo proba balekoa. Eutxi gaztia, hor, katea bere lekure ekarri eta bai joainake. Eman eurra. Au! Hortxe bertan, Lander Karbo izan da hor. Azkeneko matxuratxo hori edo izan eta atzetik eberatu dena. Venga, rueda vigilar, Landerrek orain nola remontatzen duen. Bueno, danenako txirnulari haure horrentxe ikusi dugu erorita eta utzi beharrean proba, arentzat animorik handiena eta inguruan zaudetenok ere bati bat txalo hori, eman iozue, danenako txirnulariari. Eta neskak ere jabian jarrita, amazin neskauek, egurrian, ze amasei. Bai horixe, jadenak prest eta hemen, abian jarrita, Pablo Arzuagaren omenezko 3. edizioan, Garaje Tolosa, ziklokrosa. Listo, bi probak ja lanzaduta. Kadeten mailetako probak dira. Ordu erdi bueltako iraupeneko proba, behin ja lehenengo itzulia osatzen dutenean, kontatuko da zenbat itzulia osatzeko gongo diren. Baina gauzak horrela esan da bezala ja, karrera bideratuta, lanzaduta dago. Irudi ikusgarriak bide batez baita ere, streamingeko honetan, Aserako arazo horiek, pilaketa arazo horiek, bakoitzak bere lekua hartu bitartean, zirkuituan ere, tarte oso teknikoak daudeneko horretan, hanka lurrera eta korrika txikian aurreratzen, eta postuak ere aldela irabazten, bai hoixe. Lasterketa buruan, miserikordiko baratze guneetan barrena orentxe bertan pasatzen ari denean, hau da, zuhiltzaileen aldeko miserikordiko hegalean, eta handik epuzkanaka egiten dute beste hegalaldera, hau da, Jurre auzoko hegalaldera, hor boxes gune inguruatik ere pasatzen lasterketa burua, arazoak izan berritan gainera. Lasterketa burua baina alare aurrera eta oraingoz behintzat destakatuta gainera, lehenengo minutak baino ez dira, egia da. Baina oraingoz behintzat eta lasterketa buruari helduta, protagonista handietako bat izaten ari da, hasi da Aner Irizar. Xaxanen bigarren izan zen karrerista, esan dugu, Azpontasen ere laugarrenen izan zela Aner, eta gaur hemen dena emateko dago. Zatika Goierri taldeko karrerista. Hortxe, Aner irudietan ere, streaming bidez ikusi nahi duzuenok, jakizue.
komediak eskainitako zerbitzuarekin, hau zuzenean ikusteko moduan gaudela streaming bidez. Lerro zuzenean ikusten ari zarete, orentxe bertan ja nolabait ere Berazubi Amarotz aldera ematen duen irterakune inguru hori pasata, eta hor dago ja espirala, laizter zuzengune horretan sartuta izango da Aner Irizar lasterketa buruan den motila, hortxe, maiote gorriarekin izan du ja, lehen ere arazo txo bat, birrunetako batan lurrera bote behar izan da, baina, wow, dena eman datera da, eta lehen metroetatik lasterketa hausteko gogoarekin. Gainberri pareko horretan, ari dira orain, ezker eskubiko Zigizaga zirkuitu parte horretan. Dagoeneko esan da bezala. Aurki izango direnean. Suhiltzaileen aldeko hegalean sartuta zirkuituan. Aldatzen gora eta hor esango dute, goian errepide zati txikitxo bat, Miserikordi magalean egiten duten zati txikia. Eta handik zuzenean, eskonbriaren nolabait ere oroitza ura ekatzen digun eta gaumenezkoa den jaitxiera osatuko du Aner Irizar lasterketa buruan den karreristak. Bueno, horrengo zintzat eta hasieran dena jokatu zen, apustu oso goitik jota, Aner Irizar lasterketa buruan jarrita dago. Un circuito que así ahora como speaker de la prueba, pero speaker vamos a decirlo así, independiente, me tomo la licencia de decir que es un circuito mundialista, Guay, no, está a punto alto. Circuito precioso, rápido, técnico, con todas las características propias de un ciclocross moderno y sobre todo juguetón y divertido para los participantes y espectacular para los espectadores. Todo en uno. Esta nueva edición, la tercera ya, del Memorial Pablo Arzuaga, aquí en Tolosa, primera prueba que abre el circuito vasco 2023-2024. Garaje Tolosa Saria. Ondo, neskak ere ja hortxe egurrean enola somatzen ditugun. Margen horrekin atera eta gero. Batzuek zein besteak, lasterketetan bere posizioak hartzera bidean. Bueno, esan da zela, Lander Irizar horrentxe ja eskonbreran, jaitxieran, bete-betean sartu, suhiltzaileetako horretara jaitxi eta aurki izango denean. Helmuga guneko lehenengo pasaeran. Hemen bikotea, atzetik. Eta Lander nolabait ere biztan kontrolatzen saiatu da, baina Landerrek esan dugu oso goiti jo duela eta ara, hortxe, bigarren postoren leian eta eskonbrerako jaitxiera horretan lurrera. Karreristetako bat, lanakor, gurpila behar bezala jartzen, ez behar hori izan eta gero, lastima. Eta benbeina mitzat galdu du puntx hori, bizikleta soinen hartu behar eta ala egin behar, korrik aurrera orain, bigarren postoren lehian zen mutila kadetea. Lander Irizar ari denean oraintxe bertan txikanean negoziatu eta txosna pare horretan liderra hortxe daukazue, laurogei dorsalarekin, gorriz! Lander Irizar, hauziak eta egin, salbatu oztopoak eta badator lehenengo itzulia osatzera Zatika Goierri taldeko mutila Lander Irizar. Lehenengo pasaera du, helmugagunetik Lander Irizar lanzado, egurrian da eta oso ondo ari da lanian gainera. Sasoian mutila eta alaxe gurutzatu du
Elmuako arkupea bigarren posturako eta nobeda da, orain bakarrik, lehen bigarren postu lehia partekatua zuten eta oraintxe pasada eta egurrean oso ondo gainera Iker Sanz Ponce. Seguros Bilbao Miribilakoa eta hortxe hirugarren posturako behin horretan Markel Tulebras ere leian sartuta. Hortxe okazte behin podiuma beraz. Iker Sanz. Berdin baita ere oraintxe Manes Olaiz pasada, berdin baita ere oraintxe Oxel Azkarate, lehenengo postuetan Einaut Bilbao, banan nola diren pasatzen. Erik La Iglesia Ronkal baita ere, Urko Bikuña Arroyo, oraintxe pasadena Peñate Fontaneda, pasaira baita ere Unai Azpiroz, Manexe Olaiz lehen kantatu dugu, pasadenetako bestetako bat, Aitor Mitxelena, eta horrela banakoan kadete guztiak errezkadan jarrita, urna baita ere zaindu behar duguna, emakumezkoen kadete mailako lehi hori zertan den. Eta ara, oraindik ere boxes gunearen bila, bigarren postuaren lehian zen mutila, oraintxe pasada helmugagunetik Jon Egia, Luiando Ganzedoko karrerista. Eskomerako jetxira horretan esan da bezala, arazotxe hori izan duena, pena, Jonentzat, fuerte zetorrelako, urrutik gabe Bilarkaion ere bosgarrena izan da Jon. Ea hor, tempoa markatzeko eta errekuperatzeko aukera duen, behin berriz ere, bizikleta berri hartzen duenean. Banakoan kadete guztiek helmugagune inguru honetatik pasatzen eta atzera berriz ere Misericordiko zona tekniko eretara sartzen. Hor daukazue ikuskizuna espektakulua, txalotu gazte hauen lana. Hemen dago eta orainetik hasita etorkizuna. Eta pasada baita ere, zabalduaz, emakumezkoen eleia zabalduaz. Lasterketa buruan. Bagean ez, bagea, eta emakumezkoen podium hori osatzea aldera, oraintxe helmugatik pasa berritan June Aranburu, guazen June, etxian aizea, eurra! Wow, beste bat baita ere etxian arituta eta oso ondo, hor aurrean baita ere Maixa, Odriozola. Oker Espaniago Maggi ere pasada aurretik, ez da? Beraz, kompleto gaude. Riomiera Miruloko karreristak, berdin baita ere. Atzetik datozen gainuntzerako oskitxegi guren bezalako karreristak. Bueno, hortxe, bana dena nola izizkigun pasatzen. Zanda bezala kadeteetan, 86 mutileko zerrenda hori, eta mutiletan eta nesketan berriz 16ko talde hori. Bai, hoxe, hemen eta nola dagoen maila oso ona, etxekoen artean ere destakatzen, Maggi, orain bai, Maggi Saizar. Horiako txirrindulari eskolako karreristakia pasa dira honen bestean. Horiako txirrindulari eskolaren izenian, gaur eta hemen leian, June Aranburu, Maixa Odriozola, Maggi Saizar. Mutiletan ere, bi ordezkari, Ametxe Arruti eta Einaute Saizar, Einaut Saizar eta Ametxe Arruti. Hortxe, buru belarri, leian sartuta.
pinchado, todo eso está pinchado, o sea que suave tienes que hacerlo, ¿vale? Venga, síguele. Venga, curva, atento, que va. Síguele, John. Que entreguen. Neska nada, dosala aldatu dira. Beste dosa bat egin zola eta kasualidadea. Orotara eta epaileek ja hala ebatzi dute, orotara mutilek 4 itzuli osatu behar, oraintxe buru belarri bigarren osatzen ari dira, eta neskek berriz orotara 3 itzuli osatu behar. Beraz, hurrengo helmugako pasaeran, kanpai hotsa neska kadeteentzat. Non Mirari Gotxi Olarteko etxea den liderra, Luyendo Gancedo taldaren ordezkaritzen ari den Mirari Gotxi, behin esan da bezala, emakumezkoen lasterketa horretako liderra da, haientzat helmugako pasaera horretan, aipatu dugunez, kanpai hotsa. Eta hurrengo paesan berriz, 2 itzuli falta mutilentzat. Mutilentzat eta hortxe irudietan, atzeko gorpuilarekin jolastuaz pasatu den Irizar. Lasterketa buruan da. Eta sensazio guztien baten du mutila tope ari dela disfrutatzen eta gozatzen. Lasterketa buruan jarrita nola ez ba, bestela gora etorrita. Hor bitartean, bigarren posturako lehia horretan buruelari sartuta eta bakarrik, esan da bezala, lehenengo itzulian osatu ez bezala, Iker Sanz Ponce. Biak alabiak beraz, hortxe protagonistak izaten, kadeten lasterketa honetan. Aipatu dugun bezala, Anerrek bazekarkin, halako favoritotza, eta alaxe dira konplitzen. Aurki berriz ere, bigarren itzulia osatzeko prest datorren, mutila horrentxe miserikortiko guneetan ari da jolasean eta oztopak eta pasatzen Irizar. Hortxe berriz ere zuzen gunea eta helmugako pasaeran 2 itzuli faltako ditu. Irizarrek honen bestean 2 itzuli mutiletan lider den Aner Irizar Rodriguezentzat. Goazen Aner! Hori! Aner Irizar Rodriguez. Lasterketa buruan oraintxe pasa berritan. Hor ikusten duzu, behin nola dagoen lasterketa Aner Irizar. Eta gero jatzetik top 10 osatuaz datozen mutilak. Tarteak zabalduta bai, Aner Irizarrek nabarmen gainera hurrengo karreristekiko, partaideekiko. Bigarren itzuli osatu du, beste horren beste falta honen bestean Aner Irizarrek eta helmugako gunetik ere pasatzear Iker Sanz Ponce. Seguros Bilbao Miribillako karrerista. 3. posturako ere leian sartuta. Hortxe Iker Sanz, zanda bezala, 2. postuan. Nola pasatu den, 3. postua eta lehiatzen ari zaio eta Puskanaka gainera margen hori mantendu nahiean. 3. postuan pasa bertan da Markel Tulebras. Aner Irizar con esos 38 segundos de margen ya muy sustancial, importante con respecto a Iker Sanz. Y entre el segundo y el tercer puesto, en esa lucha por el podium de Iker Sanz y Markel Tulebras, apenas 10 segundos entre los dos. Lehen postuak honen bestean. Bereizita eta esan da bezala. Aner Irizar, Iker Ponce, Markel Tulebras. Bueno, Markel que ha sido 7º, tanto en Medina de Pomar como en Villarcayo. Y que ya trae esa vitola de ser uno de los outsiders hoy. Egoi Izaba, 4. posturako, Manes Olaiz, 5. Oxel Azkarate, 6. Einaut Bilbao, 7. Aratz Sánchez Beltrán, 8.
Bederatzigarren Paul Mendizabal, top 10, Joritz Barberena meoki. Erik La Iglesia 11. postuan, 12. Beñate Fontaneda. Bi itzuli falta esan da bezala, mutilen kadete kategorian. Aitor Michelena, Aitor Murguzur, orantxe helmugatik pasatzen ari direnak. Iruko taldetxo bat, bueno, posteko ere esan genezakena, Jokin Pozo, Ekain Hernando, Igarki Tramon, Ibai Sasigain, Markel Iglesiasekin, 2 minututik gora diferentzia, lasterketa buruarekiko. Eta hogei, zelgatuak osatuaz, Aimar Marin lehenengo postuetan. Marco González, Peio Legina, Unai Azpiroz, helmugatik pasaz baita ere. Unai Gorosteiza, Udalatxegi Guren 25. garren postuan. Ibai Galarza, Lur Musika, Urko Bikuña, Auritz Ormazabal, Andoni Pilate, Joseba Sarabia, 31. garren, Marco Ramos, Mikel Llorente, 33. Eta esan duguna, aurki baita ere, Mirari Gotxi Olarteko Etxea, nesketan lider den karrerista ikusiko dugu. Inigo Arozena, orentxe pasadenetako bat. Elmugagunetik lan erdiak osatuaz, Aimar Azkorra ere bai, irudietan bitartean, eta estremina jarritzen ari zaretenontzat. Hortxe, gaur eta hemen kadetetan, azerate jaun eta jabi izaten ari den Aner Irizar. Buah, nola di joan, katerik gabe di joan Aner. Katerik gabe eta gainera ikusten da. Karo, jabetzen dela, ze kontrol daraman biztaz. Ei, eta helmugagunetik orentxe bertan pasa berritan Oriako Txisnari Eskolaren izenean Einaut Zaizar. Aupa Einaut. Hortxe, lehenengo emakumea pasadenean, azkenengo itzulia eta kanpaiotxarekin honen bestean pasatuta dagoeneko Mirari Gotxi. Wow, Mirari egiten ari den lana ikusgarria da. Ja horre mutilen artean ere sartuta Mirari Gotxi. Amaia Pérez Florido, Enara Telleria atzetik ditu, eta hor lehia oso politia dago. Enara Telleria, Amaia Pérez, completando el podium femenino, por lo tanto, entre Mirari, Enara y Amaia, eta la cosa reñida. Politia, azkenengo itzulian sartu direnean neskak. Beste bat gehiago osatu beruten mutilek. Para un total de 4 vueltas carrera masculina, 3 vueltas carrera femenina, ellas ya están escuchando la campana al paso por meta, es decir, última vuelta para las chicas cadetes. Y a los chicos ahora les quedan 2. A los que más rápido van, evidentemente ya a esa vuelta y media. Hortxe, goazen ez goaz. Aurrean eta Irizar, sobran dabil. Hasieran botadu apostu oso fuertea eta orain ja errenta horri eusteko leian dabil. Aner Irizar Rodríguez. Zatika Goierriko karrerista da Aner Irizar. Eta printzipioz behintzat ikusten da. Bai Iker Sanzekiko eta baita Markel Tulebrasekiko ere, zabalduteko tarte horrekin. Hori orain kontrolatzeko moduan izan litekeela. Ez dezala hori bai, sustorik izan eta beti ere jarri dezala konzentratuta. Lasterketan buru-buruan sartuta. Eta orain, June Aranburu pasada. Harentzat azkenengo itzulia, Junerentzat hautsi dune. Gainean du baita ere laguna, Maixa Odriozola. Oriako Txirnuri Eskolako bikarreristak. Zein baino zein elkarrekin apenas, 5 segunduko tartearekin. Ze ona. Etxekoen arteko baita ere lehia politori, sano hori. Oso ona. Hortxe, Oriako kadetetan lehenengo urtea betetzen eta ze espektakulo ematen ari dena, Amets Arruti Probantza. Lucia Ortiz, Karrantzako karreristak pasadena baita, helmugagune honetatik. Eta esan da bezala, atentzioa bista orain ja, Iurre auzoaldeko hegal horretara eraman da, handabil tximista bezala, Aner Irizar. Ixeriko erdiko parkin gunetik ere pasatzen.
Eta kadete mutiletzat esaten ari direna, horintxe anerrentzat kasu, apenas itzuli terdi, gutxixego falta duen. Horintxe arrimatzen ari deneko gunea da, Pusanaka Gainberri aldeko egalera eramaten duen proba zatia, dena esan dugu, 3 kilometro luze den soka dela, Mixerik ordi buelta honetan, nagusien egoitza inguru honetan ezarrita dagoena, eta hor Aner gozatzen eta gozarazten ari da. Indarrean eta oso ondo ari da administratzen, gainera orain eskonbrerako zatia, badoa, tumba bierta. Zubiltzailetarako jaitxiera hori osatzen horrentxe bertan Aner, Irizar. Harentzat helmugako urrengo paesaeran, kanpaiotxa entzungo dugu. Continúa por lo tanto Aner Irizar siendo el líder de la prueba. Le siguen en segunda posición Iker Sanz y en tercera Markel Tulebras. Habrá que ver todavía esas posiciones, que ahí los tenemos a los dos, quienes ya van manteniendo las posiciones. Orain ja helmugatik pasatzear dagoena eta azkeneko kanpaiotxa entzuten hortxe daukagula. Aurki izango da pasatzen emakumezkoetan baita ere azkeneko itzulian sartu dena Magi Saitzar, Oriako Txirrindulari Eskolako karrerista. Neskak azkeneko itzulia, eutxi gaztiak, ongi. Batzu zein bestek nola diren horre pasatzen. Lehengo postuan beraz, eta atzenengo itzulian sartuta Aner Irizar, eta bigarren posturako lehia horretan, badirudi baita ere bigarren posturi nahiko sendotuta dekarrela kadeteetan Iker Sanzek. Iker Sanz Ponce. Bai horixe. Hortxe, Aner oraintxe bertan ari denean azkenengo itzulia, última vuelta, suena la campana Aner, egurratxo! Ondo, eta entzuten dut hemen, sobrau, sobrau, baina que siga konzentratu, bazparekoan Aner, konzentratutatxo, eta disfrutatu dena bat, baina konzentratuta jarraitu, eta hortxe, lehian bete-betean jarraitu ezagun. Aner Irizarrek azkenengo itzulia du oraintxe. Eta erneko mar dugu, dagoeneko ere ja, Mirari Gotxi izango delako, nesketan helmugan izango dena, eta honen bestean emakumezkoetan garaile izan bide dena. Bigarren posturako eta diferentziak ere oraintxe kantatuko ditugu Iker Sanz Ponce. Helmugatik pasa beretan kanpaiotxa entzundu Iker Sanz Poncek. 45 segunduko tartea du. Aner Irizarrek lasterketa buruan, itzuli Puskanaka gainera, tartea haunditzen ari da. Aurrekoan 35 segundu pasetxokoa zena, orain ja beste 10 segundu gehiago ditu. Nereare azkenengo itzulien sartuta, aupa Nerea, hori, kasta. Eta esan da magazekala, Tulebras, 3. postuan. Bigarren postua, 25 segundura dauka. Aner Irizar, Iker Sanz, Markel Tulebras, 3 primeras posiciones de la categoría cadete masculina, que ya afronta su última vuelta. Y no última vuelta, sino que ya últimos metros para la ya citada Mirari Gotxi Olarteko Etxea, la ciclista de Luyando Gancedo, que parece que puede ser ya aquí la gran vencedora de esta tercera edición del Memorial Pablo Arzuaga, Garajes Tolosa Saria. Mirari Gotxik Bilarkaion podiuma ezagutu zuen, 3. bukatu zuen, eta Medina de Pomarren 4. izan zen, eta hartatik gaur lortu dezake denboraldiko lehenengo garaipena Mirari Gotxik. Aurki bereiztuko dugu hori. Venga, guazen hortxe. Osatu zari gara eta Egoilasa, Arat Sánchez, Eñaut Bilbao, Erik La Iglesiarekin, lehen bederatzi postuak, helmugako pasaeran, top 10, Beñat Fontaneda. Amaika, Paul Mendizabal, Joritz Barberena, 12.
Gauzak horrela beraz, eta esan da bezala, Venga para arriba. Hortxe ez beharra izan du oraintxe bertan Markel Tulebrasek. Markel, que defendiendo esa tercera posición, ha subido ese percance en forma de caída. Veremos hasta qué punto le puede afectar, pero parece que no hay ningún percance mecánico de por medio, con lo que sigue aguantando el tipo. Markel Tulebras aguantando esa tercera posición. Hortxe, urdinez jantzita Markel Tulebras. Gauzak horrela eta honen bestean behintzat esan da bezala. Azken puntua, azken ja metroak baino ez Mirari Gotxirentzat. Mirari Gotxi izango da ja gaur eta hemen emakumezkoetan irabazle izango dena. Bai horixe. Azterketa buruan, mutiletan Aner Irizar eta emakumezkoetan Mirari Gotxi zetorren azterketa buruan. Ura pareizina dian gabiltzen mentxe. Helmuga gune pare-paretik daukagun postutik. Litekena da eta megafonia heltzen zaizuen bezala. Zeuok ere hor zirkuituan ja lehendik ere ikusi izana. Txalotu ezazuen Mirari Gotxi. Kadetetan emakumezkoen lasterketa irabaztera datorren karrerista. Horiako txindurri eskolako karreristak ere ikusten ari gerenean bitartean, bai horixe, banan denak eta karrerista guztiak gaurko eundik gorako kadete hauek guztiak txalotu barretxego. Tira, razkenengo itzulian sartuta. Enara ere Tolosaldeko txinuri eskolako karrerista azkeneko itzulian sartu zaigunean eta honen bestean hementxe Mirari Gotxi! Txapelduna Mirari! Mirari Gotxi! Lasterketa honak eginda zetorren helmugara. Lasterketa honak eginda etorri da Tolosara Mirari Gotxi, Bilarkaion 3., 4. Medina Epomarren baina eta hemen Tolosan denboraldiko bere maitzarik onena lortuta. Mirari, zorionak txapeldun. Mirari Gotxi lehena. Eta bigarren posturako hemen zorionak ane, ona makina. Helmugan eta honen bestean, bigarren postuan Ane Zubeldie Peñagarikano, Zarauztarra txindulari. Elkarteko karrerista bigarren, eta honen bestean, Euskadiko zirkuitua estrenatzeko modu ezin hobea. Mirari Gotxi eta Ane Zubeldia. Lehen eta bigarren postuetan emakumezkoetan podiuma osatzeko ere nola gauden. Bai, hoixe, emakumezkoen lehia batetik eta bestetik gizonezkoena. Iruditan ikusten ari garen erekin, Aner Irizar nabarmenduta eta honen bestean ja irabazteko autai nagusia. 3. posturako emakumezkoen podium hori osatu bidean daukagunean. Bai, hoixe, bazo zein besteak egurrean ari dira. Eta kirolegez ikusten ditugu ja baina helmuga gurutzatuta. Bai, Mirari eta bai Ane, biek ala biek elkarrekin jugada komentatua zaizue. Lasterketa nola joan den eta bakoitzak besteari ere onartuaz eginako lasterketa puska. Azkenengo itzulia mutilek helmugako pasaeran ari dira azkenengo itzuliko kanpaio txaintzuten eta 3. postuan ontxe. Podiuma honen bestean. Zorionak etxekoa. Aranburuk esan da bezala amaitu du eta honen bestean podiuma egin du gaurko bere debut bikaino honetan. Lanak amaituta eta hala errematuta da gainera. Zorionak June Aranburu 3. postuan honen bestean. Mirari Gotxi Olarteko etxea 1. Ane Zubeldia Peñagarikano 2.
June Aramuru Arregi, 3. Horiako txirrindulari eskolari ere aize, bere brillo emanez, June Aramuru Arregi, zorionak June. Bikain. Bueno, moatik ere pasada, amets. Laugarren posturako horiako txirrindulari eskolaren izenean baita Maixa Odriozola. Aupa Maixa. Laugarren postuan, Maixa Odriozola Aierbe. Horiako txirrindulari eskolak 3 eta 4. postuetan kolokatu ditu. Gaztiak apuntatu, Hemen indarra da, osea. Bueno, eta aurretik eta lasterketan ja arrimatzen busanaka, azkeneko metroetako jaitxiera horietara, esan da bezala, lasterketa buru. Aner Iriza Rodríguez, 80 dorsalarekin, 2. posturako lehia horretan buru belarri sartuta. Aner Irizarren segidan, gogoratu Iker Sanz eta Markel Tulebras, podimo osatzeko bidean, eta esan da bezala Aner Irizar aurki izango denean azkenengo ja sprint hori jotzeko eta bere garaipena ospatzeko moduan. Aner Irizar, ya lo veníamos advirtiendo, venía de ser segundo en Shashan, 4 en Aspontas, y apunta a vencedor aquí en meta. Aner Irizar, bere mailotko hori ondo luzitzeko moduan da, hortxe ja, txosnagunetik pasa eta badatorrelako disfrutatuz eta azken zuzengunea, besoak altxatuta ospatzeko moduan da garaipena. Euskadiko zirkuituko lehenengo liderra 2023-2024 denboraldi honetan, Pablo Arzuagaren omenezkoan, Garajes Tolosa sarian, txapeldun, Aner Iriza Rodríguez. Zorionak Aner. Jaun eta jabe, honi bai izan bartzaiola. Bere gaztetasun horretan, erakutsi delako, karrera bera ere administratzeko buru handi eki duela eta inteligentzia duki duela. 2. posturako, bai horixe, eta zorionak ere eman bartzaizkionez, Iker Sanz Ponce. 2. postuan Iker, txabo, bikaina karrera Iker. Zorionak. Iker Ponce. 2. Hirugarren postua mutiletan konpletatzeko. Gauza konto eta lehen ere hala ari ginen kontatzen. Markel Tulebras Perea, Aranako Ford Garaje Moderno, taldeko karrerista. Hortxe hor. Listo, honen bestan eta jalmugara 3. postu hori errematatzera datorrena. Markel Tulebras. Zorionak Markel, 3. postuan. Markel Tulebras. Ez da gaizki, Euskadiko zirkuitu azteko txaka, 3. postua. Ona, podium horrekin. Ei, venga. Eskatu egin behar dugu, sprint horiek, hortxe mutilak, venga, dene emanda, sprint. Eska mutilak edenak bat, sprint horretan. Horiako txirrindulari eskolaren izenean ere zorionak helmugan Magi Saizar. Helmugan 4. postuan, Oxel Azkarate, 5, Manes Olaiz, 6, Egoi Isaba, 7, Erik La Iglesia, 8, Aratz Sánchez. Jarraituko dugunen bestean, top 10 hori osatzen sprint eta guzti. Gainera, orantxe urrengo biak top 10 osatzeko Einaut Bilbao, 9. Beñat Fontaneda 10. Eta helmugan, baita ere orantxe ja Leire Eras. Bueno, top 10 hori, hortxe ja nola daukagon mutiletan, eta top 10 ere urruti gabe, janesketan ere osatu bidean. Urrena ja junior kategoria izango da, irtetekoa, behin esan da bezala, lasterketa hau eta bere protagonistak zirkuituan dominatzen ditugunean, hala emango ditugu. Venga, que sí, hay que disputar a tope, actitud, hotxe, jarrera horretan sprint hori. Lasterketa amaitu duzuen guztioi, txirrindulari guztioi eskatuko dizegu, albezin pronto zuen txipa, epaileen
postuan entregatzeko. Txipak, mesedez, entregatu ja epaileen mailan, por favor. A la vez que ya terminéis la prueba y una vez ya hayáis recuperado el pulso, os agradeceríamos que cuanto antes entreguéis los chips en la mesa del jurado. Jurado que, por cierto, ya nos indica que ya va siendo hora de que nos reunamos juniors a línea de salida. Junior kategoriak eta open neskak, mesedez. Irtera lerrora bildu gaitezen. Iritsi da eta irterako aurkezpen eta formazio ordua puskanaka. Urrengo irteran batetik junior mutilak eta bestetik nesketan berdin juniorrak naiz open maila. Prest denak irtera puntu horretarako. Tolosan, 3. edizioa, Pablo Arzuagaren omenezkoak, Garajes Tolosa saria. Bai horixe, eta helmugan ere ospatu behar dugu, hemen Oriako Txirrindulari Eskolaren izenean, helmugan nola den, Eñaut Zaizar, zorionak Eñaut. La nona, Eñaut. Hogeiago, esperientziaren zakura. Participantes junior femeninas a línea de salida, vamos a ir ya reuniéndonos en la línea de salida. Participantes junior a línea de salida, por favor. Eskerrik asko.
Urrengo irteerak honen bestean junior kategorian emakumezkoak eta baita ere open emakumezkoak. Irtera bateratua. Emakumezkoetan open eta junior kategoriak irtera bateratua. Haien segidan, 5 minutura, junior gizonezkoen irteera. Doble salida, por lo tanto, a continuación comenzaremos con la salida unificada femenina, tanto de las categorías junior y open, y también la salida a continuación, y en un margen de 5 minutos, de la salida masculina junior.